Bueno, mexikar takoak egiteko. Hemen dauzkagu takoak. Normalean, izaten dira han hartozkoak. Baina errezetan honetan guk garizkoak ibiliko ditu. Saltzen dituzte, normalean juten mazatea holako denda espezia, ero supermerkatutan ere. Badia, bai. Egoten dira, ero garizkoak, ero hartozkoak. Hauek, zeliakoak ezingo dituzu, eta besteak hartozkoak ez daitena uneko hartoa dan, hori badazpada begiratu. Bai. Gaur egun nolako gauzak begiratu. Hauek, ero, momentu batean gaian jartzen du, hori badazpada paketean begiratu. Bai. Aluminio paperean bildu eta labian pixkat berotzeko. Eta zartailean bai, nik egin eta zartailean baita. Buelta egin da. Buelta listo. Baina, bueno, ez ikintzeko beste zartai bat. Arraia egingo duguna da, tira luzeta moztuko du, eta jarriko du ontzen limoi pixkatekin, baratxuri atal batekin, eta ezer gehiagoekin, hori da. Eta piperrotza. Eta gero egingo duguna da, hau dijoa, garagardo erara, ez? Orduan ingo du ore bat, masa bat, sartuko duguna hor, eta hori izango da, irina, garagardoa, baratxuri atal bat, pipermina berriz, hori utziko du 10 minutu pausatzen, eta arraia beste 10 minutu, gero hor sartu, frigituko ditugu, eta gero montatu ingo ditugu, lagungarri moduan, beraiek asa ero letxua ibiltzen dute, aguakatia eta tomatia. Bueno, oin ez da sasoia, baina, salbu espenengo dugu. Orduan lanian hasiko da. Aurrera ingo duguna da, zuritziko izut, katillo, hemen bertan, garagardoa, baratxuri atal bat txikitu aldozu guztian. Bai. Bestan itxuki dugu. Nere ritmoan, ez? Ez dago presaik, ez dago inungo presaik, hirugarren errezatea, oin dizik esate izut ez dugula. Bikin neikoa dauka. Ne martxakin. Hori, ez. Eta ero, espeletako, hemen bai jartzen duela pikante izan bai. Mexikon gaude, eta Mexikon, bakizue, izardia botatzen dela jaten danean. Orale, güey. Eta nik jarriko duena da, bitxartian, makaiagoa, eroleatza, o arraitxuri bat normalian. Olako, berdin zait, mi arraia, oiarra, nahi zuen. Txikixoa... Txikixo? Txikia. Ara, Txikia. Jo, iruditzen zait, habilidadia. Habilidadia ez, mikrofono aurrean ni jartzen manaiz, eurila ez, kaskabarra, trumoiak eta elurra izango ditu, eta bakoitza beria. Bai. Hemen sekreturik ez da. Ez to, espezializatu berra du. Bai, eta zerbaitetan, eta normalean espezializatzen gara, ondo atatzen zaiguna, hori Holanda. Bai. Bueno. Bai, alaxe da. Kantu kontuan da beti biliko zinen, txikitatik izan za, beti kantari biltzen dien horietakoa. Ikeragarria, bai, etxian, bai. Bueno, denok, eske gurasoak musikari dira, izpare, bai. Bai? Bai, gure amonak oso ondo kantatzen zuen. Hau da, esaten da moduan, katua numia, katakumia. Bai. Astua numia, astokumia. Bai. Orduan kantuan asko egite genuen etxian, 2 ahots eta 3 ahots eta jako eskortu ginean, atxak itez digun beste laugarren bat, eta, bueno, bai, etxian kantua... Zuen baskari hostiak eta ikusgarri izango zen baskalduta, eta hola noitxuri bai, baina ez pentsa, baskal hostetan daula asko itzeitekoa gehiago, itzein ite deu, baina kupiri gabe. Eta kantatu ere bai, baina kantatu igual beste momentu batzutan. Bai. Eta kantatu gero, bueno, aurreneko diska hori, lehen egon itzeiten horren, bakarrik, baina lehen jente askorekin eta ibileza, ez? Bai, gauza askotan. Nola laburture nuke jakingo, baina bida horra aurretikan beste diska bat oso kutxuna, oso garrantzitsua izan duzan, eta da, niretzako berde hori. Te doy una canción, hori da Silvio Rodríguezen abesti baten. Bai. Te doy una canción, Diego Patria. Hori da. Eta ite genuen kantautoren abestik hartu eta pixkat jaseatu, eta horret horre izan dela aukera, tok, tak, kas, intzian Iñaki Salvadorrek, piano joliak, eta niretzako izan duzan ikeragarrizko oparia. Eta ibili ginean herri eta Euskal Herritikan kanpo baita ere, 100 kontzertu egin genituen, garai hartan bazian kontzertuak, eta oso kutxuna dut. Nabarituko, jetxin da, ez? Ikeragarria da, penagarria. Ze ezautueten nik etxian, ez, neratxa ikusita, 56 urte dara matza musikan, eta zenbat lan izaten zan leno, ez? Nik askotan esatet musikarian lanbidea desagertu dela, lanbidea. Lanbidea bezala. Zutuki ezakezu zure lan koxkorra, eta guztoko ez duen tokitan daola, eta, bueno, eta orduan baldintzak berdintza izkizu baita ere, ez? Guztoaz bazelako, hobi bezala, baina lanbide bezala hartu nahi baldin bazu, Hori, egia da ertzainak esate zuena, Euskal Herrian rock and rollak ez du dirurik ematen? Ez, eta jasak.
Bueno, oine, badao pelikula, ez da ikusi zuen, La La La, ez tipua jasan amorratu da omen da, eta inak kasuik ez, eta... Kiragarria, ikusi nun, eta gaina beste musikari batekin ikusi nun, dozetan nun, oixegea. Identifikatu eta sentitu zen. Bai. Baina, bueno... Hollywooda, jo marko zo, ari ez... Hemen arki gaude. Bai, gutxixoekin bizuko gea. Vale, hauek denak naztu, bota... Bai, irinei bota, gero, piperrautz. Eta aurreik hartu nahi bazpare. Eta nik hemen, baita, baratxuri atal bat, piperrautz pixkat. Bai. Pikatzeko. Eta limoia, nik hemen limoia botako diot. Limoi baten zukua gutxi gora era. Eta horri zu garagardua bota, ondo naztu. Eta... Ze irabiatzeko zea honekin? Bai, hori da. Nola deitzen dio gaina, batidor, tipo bomba, ez da inun ikusi nuen lehenko, globo, tipo globo. Bai? Bueno. Txikia nahi nuen, baina, txikia baina, haundiakin, nahikoa. Botatze joten bitartean irabiatuko ez, zigor? Bai, bueno, horre atatzen bada pinportan batero, ez da eskara erotuko, ez da... Ez zaigu pinporta, ez? Ez zaigu pinporta, oso ondo, ez zaigu pinporta. Eta oin, zertan nahi zain, antzerkian ero, ez? Bida, oin egiten antzeslan bat oso politia xake produkzioak, da behaien lehenbiziko antzeslana, eta antzeslanen izen burua Mami Lebrun da. Eta egila esan oso taldean egindako antzeslana da. Zen inguruan diko, sekretu asko dakan antzeslana da, baina, bueno, konta dezakeu dela, ganbara batian mutil batek topatutako bere amamaren gutunek, informazio bat eman diote, eta hortik abiatuta, zenbait sekretu azaleratuko ditugu, eta nik kantatu itedet, eta antzesture bai, eta Mami Lebrun, eta egila esan, nahiko emanaldi ditugu, baditugu, eta harrera oso nahi izaten nahi da. Bai, jendeak zateu parra iten dutela, negarra iten dutela, eta oso sensazio bete eta bezala atatzen dela jendia. Kepa errastik idatzi du, eta... Mami Lebrun, geratu horrekin, da, izue, inguruan izaten bazue gerturatu? Bai, torri. Bai, beti publikoan faltan izaten gaina, antzokik, batzutan... Bai, badaude batzuk ez, jente pila gero bukatzen dira, baina, orokorrean beti falta. Bai. Orokorrean, horako oso kulturak eta ez dago modan, Ez, momentu txarrak bizitzen egia oso. Nik honi piper bautz pixka geixi botako diot. Ta nik ez? Honek ondo pikatu ingo du, honek, Bai, Bai, atako zaigu bizi. Gio ranchera kantatzeko ta. Hori da, bai. Horreko behitxe juzu, ranchera. En el rancho grande. Klasiko hundi bat. Bai, ranchera zalia, jota zalia ere bai oso. Bai. Eta boleroak bai, eta... Lengo musikak. Lengo musikak. Eta holan parrandan zaudenen da beste eta gustatzen dizu holan sardotein orduanan jotetzen. Egia esango dizut, enaiz oso parranda zalia. Ez euskalduna naiz, baino enaiz oso parranda zalia. Baino egia esan... Eta hori oialumeko batek esaten dit, Oialumen danak eskua buan, adin badaukazuenak ezagutuko zenutenan lehenko festak egiten ziren. Bai, dantzazarra. Eta romeriak eta zenbat egiten ziren, Oialume... Ezagutzen ez duenentzako, oialume Astigarra eta Hernani bitartean da hone... Bai. Errepublika independente txiki bat, kaskuan sartuta, sardotegi singuratuta. Bai. Eta... Be San Ferminak eba ditu. Horienekinik. Bai, oidena dia gure atxona Javier Barrenetxeak asmatutako gauzak. San Ferminak asmatu zitun, eta gauza asko asmatu zitun. Eta dantzare bai, arek asmatuzun, apustu bat zalata bildu zian, eta Hernaniko jendia, eta, garaizarretako kontuk, eta orduan dantza iten hasi zian, eta, kapoia jartzen zituzten herrifan, eta, 60 urte inditu, eta dantzak. Eta egila esan oso politia zenbat jende kontatzen iztun, matrimonioak eta hola, ez? Gukan ez dutu genuen elkar, eta han hasi ginen, eta han ez dakiz zer. Baina, esango nizuke, azpeitiko jendia, leitzako jendia, bazter guztako jendia. Bai, horra toki guzti. Ni osoikoa zen lehen, sukaldariok beti normalen jai izaten genduen, ni egon nintzen, Gipuzkoaldean, Oiartzunean, Lasarten da lanian da egondakoa naiz, eta sukaldario liberatzen genduen, igande atzaldia, eta astelena. Claro. Eta igandeak lehen garai batean, ez da, inorre ondan Hernanin oso girona gote zen. Igande atzaldetan,
niko ordu txikik arte, eta gero denak oialumen bukatzen. Oialumen egoten ginen, Austeleitzako gremio osoan, dana sukaldari guzti batzen ginena. Eta askotan errezetata zitzaitu. Kuriosoa zen, nintzen, neskata zitzaitu, erofutbolataz da ez, errezetak eta ez da izeta, olako kontuk eta... Claro, dantzan nina eldezuta ez, kendu? Errezetaz egin. Eta hau nazten bat honekin da nitrogenoa sortzen bai ez dut hori, aparra eta... Ai, ama. Bestetat baita izan. Baita ere pentsatzen. Futbola gutxi, ez da? Zueke gutxi. Hori, listo. Hau, gatzik ez digu bota, gatz pixka eta honi ere, makailu ez digu botako, zera, azken hau makailu gezatu da, eta horrek ez du behar gatzik. Baina hemen bai, pixkat, horri bai. Eta hori, 10 minutu pausatzen. Eta bien bitartean, jake, garbitzen baina zu pixkat horrekin, barilla, pixkat, oin garbitu gurakin horratzean. Bai. Eta ingo, utzi, goiara batekin hobeto. Bueno. Goiara bat utziko izut. Eta naztu saltza moduan erabiliko du. Hemen daukagu. Mahonesa, ketchupa eta yogurra. 80 gramo bakoitzetik. Hau naztu 3, eta gero sifoia, saltuko hemen biberoi baten, eta gainetik zikintzeko erabiliko. Ederki. Hau da azkenien, salsa la roxa bat eta yogurra, ez da? Bai, salsa la roxa hori da. Mahonesa, ketchupa, gero laranja zuko da, brandi pixka, patxarra botatzen zaio. Oita, oi saltza. Bai, holan da. Originala, holan. Gaur egun, normalia jentia botatzen dio ketchupa eta mahonesa eta kitxo. Baina laranja zuko pixka bota gartzen. Bai. Eta letxua, imarduna, fin moztuta. Letxua ero, aza, nik errezeta batzuetan, azakin ikusi du baina. Hola, gordina, aza. Bai, nien ez oso... Ni azazalia bai. Bai, baina gordine? Nio gordina. Gure etxian, neguan asko, negukoa dalako, eta gabonetan derrigorrezkoa. Aza. Karo. Aza gabe gure etxian gabonik ez da egiten. Karo, horiek Euskal Herriko txurak zian, ez? Eskatak entzen hiri zinen, Agirre lehendakaren emaztea behizan zara. Izan doa... Kontatu bixatu. Ikaragarrian etzako, bai sensazioa, bai emozioak, ardura hundila sentitu nun, pentsazazu zigor detxu ziaten, ez da ezer ere, Karo, detxu zian Fernando Bernuese. Fernando Bernuese da Tantiakako zuzendaritako bat. Eta Fernando, ez da ezer ere, kantu pixkat ingoztu, kanta eta testu pixkat izango zutela, baina ez da gauza hundila. Neburu ikusi nunean, Gernikako juntetxean, alderdi politiko guztitako buruzagik, 5 lehendakariek oiak eta gaur egungoa, eta telebista kamara guztikan guri beida jarrita, zuzenean botako zutela esan ziatenean, Ez da ezer, ez? Ez da ezer, ez? Ondo pasatzen, egon, izkineatien da. Eta gaina kontatzen naizena, egila da gertatutakoa dira, ikeragarri gogorrak, gerra garaiko kontu, Agirre lehendakariak ze paper garrantzitsu jokatu zuen. Eta bere emaztiak ere ze... Eta hor pixkat ikasi behar izan zen hon, emaztia bere inguruan da zerbait, kantuan ibiltzen zen? Ez zan kantuan izan, baina, bakizu antzerkiko zuzendarik eta askotan, beste proposamen artistiko batzuk botatzen dituzte eta onartu, ez? Enitzan bere emaztearen paperian egon ekitaldi guztien, baizik, eta kantu inun, frantsesez, gero euskeraz, eta eraberian eszena pare baten genitun. Hoxe ez da, orduan... Eta Agirre lehendakaria izan duzen Iñaki Rikarte aktorea, ikeragarrizko lan aintzun. Eta ez dakizunentzako, gure kolaboratzaile hemen asteartetakoa, Javier Agirre, medikua, Agirre lehendakarian Iloba. Bai. Iloba, eta Ramon Agirre aktorearen anaia. Bai. Ze txikia Euskal Herria. Ikeragarria da. Hemen, ezaunako, familikoko, lehen guzuak, ondokuak, zorionez eta zoritxarrez batzuta. Baina Agirre lehendakarian historia nik enun ondo ezautzen, eta iruditzen zait eskoletan ez digutela ondo edo nahikoa transmititu. Nik gure garaian ez zioten. Oso gutxi, oso azaletik. Eta 80 urten dola indituen aurten, gauza asko ospatu dira. Eta hoxe, bere... Hori egun bat bakarri izan zen, ez? Izan duzan ekitaldi bat, goiz bateko kontua. Ekitaldi gehiago izan du dira, eta ospakizunak, eta... Baina hua izan duzan, ekitaldi instituzionala, ez? Esate jotena. Eta ardura hundila, nik jantzen ditu nire... jantzen ditu noinetako nire izeba Juanitana, gure amama esate batako. Urtarrilean hiltzan, lehen gurtian, eta bere zapata jantzita, pixkat baita ere simbolikoke
Bai, Jose polita. Bai, eta emozioa hundila. Eta gila esan bideoa ikusi izan dudet, ni naiz nire burua ikusteko oso zalia. Kosta itez zaigu beti. Asko, oso zaila. Norean burua, ez da dit. Bai. Zue, baina, bakizu konbidatuta zoete, Denok, txorienea etorri, gurira edo nor etorri alda, Iratzi, txorienea bildua itv.eusera, eta etorri nahi baduzu txorienea norbait, animatu, hemen kozinatu nahi baduzu, bai? Eta dena dugu zerbait kontatzeko. Bai, dene dakau historia. Dena dugu zerbait historien bat, ero hor... Bai. Horrekin ez da lotzatu behar, guzti baina egia da, igual leheno komentatzen genuen guk, ez? Kamara naurrian, oitxuta ez ton jendiak ere, hombre, kamarak azkenean, errespetu ematen dute. Bai. Suposatzen eta aurreneko aldean kamaraten aurrean jarriko zinela urdurik izan puntu hori izango zenun. Ez, kamaran aurrian ez urduri jarri izan. Gino jartzen naiz ikuslean aurrian eta oso gertu dazkazunin. Gaina hor antzerkiak hori dauka, hor utzik ezin da, hori dana eta hor batzutan zerbait improvisatu behar da, ez? Isilik ezin da, askotan gertatuko zaizu, ez? Bai, eta zuri gelitu buruare, bai, eta ezin aurrean. Eta asmatu, eta habilidadia edo entrenamentua dakanak. Entrenamentua, ez horrengo entrenamentua. Bai, entrenamentua badago. Bai. Saltza, listo? Bai, neko saltza. Bale, neko saltza. Bai. Hauak atia, lagungarri guztiak haue listo euskau, hau plater baten ero jarriko ditut, ero gainetik botatzeko. Eta, nik uste dut horrekin, hau, utzi alda hori, 10 minutu gutxinez. 10 minututik ordu betera. Azkenean, gehiago onduko zaigu, eta, beto, denbora gehiago izatea, ez? Guk hemen denboraik ez daukagunez, frigitzen jungo. Hauek isini batean utzi. Ze gauza, nik hau iteako, zema gauzain ditun zigorrek. Ja, baina tu zuzen bat itzein ezun? Nik hori behar dut, nik horako jendia. Kontu kontari etortzen da. Nik inoiz jendiari eta esaten diot. Hemen zaiena da, inoiz etortzen da jendia, lotxauta eroa zieran, eta tiraka iduli behar duzu itzeiteko, eta hori niko gogorra iten da, batzu eta hau, eta ez dakit. Karo. Beti bihatzezu. Ni batzutan isilduin berriate. Aizpak esate batzutan, iso, ja, nahikoa zu, etorri handikoa naiz da. Olako jentia behar dutxo. Bueno, telebista olako jendia bihatzen du, ez azkenean. Bai, azkenean, bueno. Suposatzen dut, hau realitietan daiten diranean, ez? Horrei egiten zei casting bat. Ni realitean. Baina casting hortan bilatuko dute jendea pixkat saltxeroa, eta itzeiten duena, eta jokua ematen duena. Ez dute bilatuko tipo bat hor. Eta nungo zane, Hernaniko. Eta ze afizioa. Bai. Ez daukat afizioa. Bai. Eta olako jendea bilatik. Bai, berda, karo. Telebistan olako, hori behar da. Komunikatzia da. Eta telebistari. Bai. Bueno, olioa berotuko du. Egur pixat emango diot. Bai. Takoak hauek, ez dakit. Hola, ja beruak ongo dien, ero... Bai, isilik ere gauza polita da, Bai, ni isilik gauten naiz gure etxean. Bai? Ba, karo, bikotiak esate, eta zemuz gaur lanian da, kontatu zerbait. Baina, negu guztia hitzeiten da, ma. Karo. Bai. Ez dakit, kontatu zuk. Bai. Jo, orain lana da. Hain inbutuakin, bida. Bai, eta sartu behar. Jo, lenguan sumatu nun Arantxa Iturbe, nik asko mirezte dut, Arantxa Iturbe, hemen eiteko langilea da, berare. Bai. Eta ze gustatzen zaizu eta erantzuna izan duzan kontatzia eta entzutia. Eta esan un baztan ze gutxi entzute deun, edo entzute deten, igual. Takit. Hori behakin. Aizu zaila da, no? Zen, hori zen, bolta, man, bolkete. Bai? Bai, noski. Seguru zade? Bai, jo, nina onduriz. Zuk eutzi. Zez, listo? Bai, mantenduko. Bale. No, bazpa... Bai, eutxi juzu, Bai, txorien eneko oikoa da hori, eta gaina eseita dagoen horrek, ez ditu mosten, oie. Ez ditu mosten? Ez que bedia politena. Bai, claro. Gero karetik joten nahi da, lengone, hau erori zitzaizun da. Bai. Hau herri zitzaizun da. Karamelizatu. Karamelizatu, hoi da. Bale, ez da? Eta gero, gainean utzi, eta arraskara, garbitzen. Eta hauek, ben betikoa, arrautzak inero zerbait egin behar baduzu olako ore batekin, jakiteko berua dauen, tanta bat bota. Bai. Eta ikusten da nien frigitzen azten dela, listo, bada. Eta hauek oin frigitzen gu gara, ez oso zu bizian, egurra eman diot pixoate temperatura hartzeko, baina zu ertain batean,
barrutik ondo ikia nahi dugulako, gutxo era 5-6 minutu bero, iten jungo gara. Takoa berotzen dauzkago, saltza badaukago. Usaila sumatza, goxua. Bai. Gero montatu, gero, eta hau bai daiela gauzatoan, pikoteorako eta lan, afari on bat izan alda, azkenian. Hemen pixka sartzen duzu lanetik, ez? Ensalada bat sartzen duzu, azkenian hemen, ensaladako osagai berdina dauzkago. Barazkik. Arraie, eta gero hidratuak sartzen duzu, talu biekin. Bai. Eta etxian talua egiteko bazaete betiko euskal talua. Bai. Hau betaloan sartu, hau, bueno, ideia bat izan da, hurrengo kilometroak ibilaldian olakoak. Taloak ezekin da mexikarrak. Bai. Etxian beti merkio talua, gaizti dota. Bai. Jolin. Bai, oso. Baina? Eta erositen du da. Bai. Hori betikoa da, erositen du. Baina urtien behin jate baiteu, ez? Bueno, utzi guzu haue frigitzen guri momentu baten, gero papela atako ditugu lan lehortzeko plater batea papelakin, eta ero montatzen ditugu. Ederki. Bai. Venga. Ez dute atean nahi hauek. Hortxe. Arrantzan, hemen gaude. Bai, arrantzan. Iepa. Oin, norbaitek eskamak etxean ikusi nahi badu, hori nahi eran aukera izango da. Hala da, eta botare berri zindute, Norbaitek esan dit, ez dakit arratxetan da, ez dakit noiz, eta batzutan, bueno, nahi eran da, bai. Hori, bakizu, interneten, eitb.comen sartuta, eta eitb nahi eran. Bai. Ikusi ez dituzun gauzak, edo, programa hauen ikusi, edo errez eta ua, edo... Bai. Hoi, dana aukera esan ondo dago, Bai. Leheno pixkat esteptikoan ditzane, internet, baino gauza erra da. Gauzetako, bai. Bale, orain montatu ingoitxu hauek. Bale. Orduan. Bea, bakoitzak... Bat. A ber, ba. Hemen uste du izaten dela, arraia behian. Bai. Nik hau zen deteldu. Zoa. Jama. Pela daulako. Esku fina dazkanik. Ai da, artista. Ni baratzean gutxi bilitako naiz. Nik uste batekin, ondo beteko ditu, venga. Bai. Luzetara, Olaxe? Bai. Jarri hirugarrena. Oin. Etxua pixkat. Gainetik. Tak. Aguakate. Tori. Aguakate xerratzuk. Hau esku garbikin, Beti, sukaldereko beti garbitzen. Bai. Eta tomatia bukatzeko. Jo, tomatia eta aguakatia elkarrekin zego isua dian, Bai. Gatza pixkatekin. Eta hau, oin honi, saltza, gure saltza, hartu eta... Hola? Hau baitxukun, ez... Ia tamainoak izekizele. Beida, holaxe. Eta ero biltzen da horrela. Gero hau kostuluan sartu behar, Hoi izaten da komeria beti, Hola. Jak. Ez du dolan pixkat? Bai. Horrela eta zitut. Ni egizan egolako enaiz. Ni ez Mexikon izan egia esan. Oi. Igual saltxap beak zatuko lehioke. Pegamentu pixkat. Ikastolako eskulanetan bezala. Eta bain? Eizu, bai, moko goxua. Jo, kurritun beharre oire, ezke... Zikintzea, azkenean pixkat hau. Eta, baino. Eta... Ni batzutan bak uziteten trampa zigor hartuta. Ola jarri, eta buelta emantakoa. Bai. Bueno, hemen daukazuen. Arraitako mexikarrak pikatzeko. Eldurri, eta jango dira. Hau, eskukin ibar da, ez da hartzeik labanakin ez dute jaten, ez? Ez dut uste. Iama. Arroz goxua. Saltza goxua terri. Oso goxua. Nei saltza eta zuik beste guztia, ez dut zoragarri. Ez zigor, enun espero, Baina, ez da? Lehen itzeiten egon gara.
Lehenguan ni, lagun batek egon nintzen, eta alako antzeko zerbait jan genuen da, zanuen, honek haunik hobetu behar dut. Hau hobetu behar dut, eta hortik mejoratu zu. da. Idea politia da, eta arraia jateko modu... Eta barazkik, eta umei da, beti sartzeko errexau, ez? Bai, eta ez hain umei dire, bai. Webgunerik ero zuzu benen, norbait ere dolan pixkatu kontaktuan jarri. Webgunea itxe nahi naiz, oitxekotan bakizu ze desastreak gure burua saltzeko. Baina blog bat badakat eta Facebookare bai, eta... Eta telefono batero? Telefono emango nizuke, gurasoena da. Esan edet gurasoak oso managerrona ditutelako. Bai, eta... Bai. Bueno, bota. Egitan! Bai, bota, norbait ere kontratatu nahi baduero. Atxa idetxu, atxa kanario da. Ah. Bai, musikaria. Kanario? Ah, Kanario? Ez que kanario da, kanario. Ah, Kanario musikoa. Kanario. Eta behatzi lauiru, bost, lauiru, bizero. Eta hor kanario hartuko dizu. Eta galdetu. Bai. Haina kontratatzeko. Bai. Eta nik eskerrak emanen itxun, bueno, zuei oso guztu handu nahizelako. Baina eskerrak emanen izkilen, bereziki, Hernanin jendiak gelditzen naulako, eta nola gelditzen hau, eta nire gurasoi dize gauzak esate izkaten, nitaz, eta nola animatzeiaten, da eskerrak emateko, unkitu baino lehen. Bai, hasi, disimulatzeko nada, jan.